Datorren urtarrilaren 11an berriz ere Bilboko kaleak beteko ditugu, mobilizazio baten bidez egingo dugu eta jakinik gainera mobilizazio zibila dela gaur egun daukagun tresnarik potenteena, indartsuena, benetan gure giza eskubideak errespeta daitezen eskatzeko. Bertan, baita ere adieraziko dugu, pres gaudela, jarraituko dugula lan egiten, bake iraunkor bat, justizia eta bizikidetzan oinarrituta dagoen gizarte bat eraikitzeko. Eraikitze hori ez da biderrexa izango, eta batez ere norberaren aldetik hasi beharko luke lehen urratsa. Elkar ulertuz, biktima guztiak entzun, sufrimendu hori ulertu, bestearen lekuan jarri eta empatia horrekin ziur gaude topatuko ditugula bideak, txikiak, ertainak, luzeak, baina bide eraginkorrak benetako bizikidetza eraiki eta bake iraunkor batetan bizitzeko.